Ongietorri beroa egin diote ehunka herritarrek Alfredo Remirez Marañoni gaur eguerdian. Amurriarrak urtebete igaro du espetxean dispertsioa salatzeko ekintza batean parte hartzagatik eta Twitterren garatutako jardunagatik. Besarkada haundi eta bero bat, Julen eta beste gartzela guztietan dauden presu guztiei. Bereziki gogoratu nahiko nituzke bebai altxasuko gazteak. Zabaien ezagutzeko aukera izan ditut eta, bueno, beste injustizia baten izlala dira, ezta? Bigarrenik, zer esan behar. Familia eta lagun guztiei, bizitan etorri zaizkidan guztiei eta bizitan etorri nahi zuten guztiei. Eta a partir de mañana, aquí hay dos manos para seguir luchando por los derechos de los presos y de las presas vascas hasta que fregamos el último aquí. El primero Julen en febrero. Es que a mí casco guztiei, patxe a la tienda.